Jon Aginagalde, 29 urte espetxean. Iñigo Akaiturri, 22 urte espetxean. Juan Carlos Arruti, 24 urte espetxean. Joseba Artola, 27 urte espetxean. Luis Mari Azkargorta, 25 urte espetxean. Santos Bergantza, 24 urte espetxean. Jose Angel Biguri, 24 urte espetxean. Fernando del Olmo, 22 urte espetxean. Inés del Río, 26 urte espetxean. Juan Ignacio Delgado, 22 urte espetxean. Josu Díaz de Heredia, 27 urte espetxean. Iñaki Erro, 26 urte espetxean. Jose Etxeberria, 22 urte espetxean. Elias Fernández, 27 urte espetxean. Iñaki Fernández de Larrinoa, 24 urte espetxean. Nicolás Francisco Rodríguez, 26 urte espetxean. Juan Mari Gabirondo, 27 urte espetxean. Isidro Garalde, 28 urte espetxean. Xavier Goldaraz, 21 urte espetxean. Patxi Gómez, 24 urte espetxean. Raúl Ibáñez, 22 urte espetxean. Juan José Legorburu, 27 urte espetxean. Gotzone López de Luzuriaga, 24 urte espetxean. Antxon López, 26 urte espetxean. Francisco Lujanbio, 29 urte espetxean. José Ramón Martínez de la Fuente, 28 urte espetxean. Javi Martínez, 21 urte espetxean. Jesús Mari Mendinueta, 22 urte espetxean. Inma Noble, 26 urte espetxean. Peio Odriozola, 25 urte espetxean. Iñaki Orotegi, 27 urte espetxean. Inma Patxo, 22 urte espetxean. Juan Manuel Piriz, 29 urte espetxean. Kepa Rezabal, 26 urte espetxean. Maitane Sagastume, 22 urte espetxean. Jokin Sancho, 24 urte espetxean. Kepa Solana, 22 urte espetxean. Txomin Troitiño, 26 urte espetxean. Antxon Troitiño, 24 urte espetxean. Michel Turrientes, 27 urte espetxean. Jokin Urain, 27 urte espetxean. Iñaki Urdiain, 24 urte espetxean. Jonander Urkizu, 27 urte espetxean. Maritxu Uzkudun, 22 urte espetxean. Jose Felix Zabarte, 28 urte espetxean. Gonzalo Rodríguez, 20 urte espetxean. Iñaki Zugadi, 21 urte espetxean. Juan Jose Zubieta, 22 urte espetxean. Josune Onaindia, 21 urte espetxean. Ramon Uribe, 19 urte espetxean. Jesus Mari Zabarte, 29 urte espetxean. Andoni Cabello, 22 urte espetxean. Ramon Aldasoro, 16 urte espetxean. Raúl Alonso, 22 urte espetxean. Iñaki Gonzalo, 19 urte espetxean. Germán Rubenach, 23 urte espetxean. Josu Amantes, 21 urte espetxean. Iñaki Arakama, 16 urte espetxean. Santiago Arrozpide, 26 urte espetxean. Jose Mari Beristain, 24 urte espetxean. Oscar Cadenas, 18 urte espetxean. Jorge González, 19 urte espetxean. Manu González, 24 urte espetxean. Unai Parot, 23 urte espetxean. Lourdes Txurruka, 19 urte espetxean. Jose Javier Zabaleta, 23 urte espetxean. Asier Ormazabal, 16 urte espetxean. Gabriel Zabala, 20 urte espetxean. Juan Lorenzo Lasa, 21 urte espetxean. Xabin Usandizaga, 16 urte espetxean.